Gaur, martxoak 24an, Bilboko katedralean, Arrastiko seiretan, Bilboko Elizbarrutiak otoitzaldi bat ospatuko do, gehiagikeri sexualen biktimen alde, eta eurei, biktimei, jangoikoari, eta kristau elkarteari eta gizarteari barkamena eskatzeko. Ekitaldi apala izatea gurako genke, baina batez be bihotzekoa izatea gurako genke. Gomidetzen ditugu bai biktima guztiak, ezagunak eta ez ezagunak, bai eleiztar guztiak, eta bai gugaz ekitaldia, botoitzaldia egitea gura deben guztiei. Gauza asko dagoz oraindik egiteko, hau ez da bidearen azkena, baina bai gurako gonke gure kristau izatetik, ba jangoikoari, esan dugunez, jangoikoari, gizarteri eta batez be biktimei, parkamena eskatzea. Horregatik, gonbidetzen zaituegu guztioi, gugaz, gaur, Bilboko katedralean, arratsaldeko seiretan, batu zaitezen.